Nirekin mailan Gipuzkoako Aldundiko foru alduna dago, aldamenean baita ere Jaurlaritzako nazioartekotzeko zuzendaria, baina gurekin daude baita ere Bizkaia eta Gipuzkoako ganberetako ordezkariak eta noski Arabako foru alduna. Ezin izan dira etorri Bizkaiko foru aldundia eta Arabako ganbera, baina dakizuenez baita ere beraiek partzuergoan daude eta guztiok elkarrekin martxan jartzen dugu mundura begirako bigarren jardunaldia. Aurreko urtean izan zen lehena eta datorren astean, ekainaren 14ean asteazkenean, hemen kursalaretoan izango dugu bigarren jardunaldian. Eta horretarako deitu zaituztegu, pixka bat esplikatzeko zer izango dan eta zer ekimen izango ditugu martxan. Jardunaldi intensoa eta mamitsua izango dugu, horretara saiatu gea behintzat, eta euskal enpresen zerbitzura egon nahi dugulako egiten dugu. Eta guztion artean, guztiok elkarrekin eman nahi dugulako zerbitzu hori. Enpresen aurrean elkarrekin gaudela aipatu genuen aurreko urtean, eta aurten berretsi egin nahi dugu. Dagoeneko 300 enpresa ditugu izen emanak, eta beraz, pertsona ugari batuko gera, baina ez da batzeagatikan, baizik eta hemen emango diren zerbitzuen gatikan eta izango diren ekimenen gatikan. Jardunaldiaren edukiak erabakitzerakoan, Basque Country marka izango da, enpresak nazioartekotzeko erabiliko dugun marka, erabiltzen ari geran marka, eta estrategia horren barruan hainbat eta hainbat ekimen diferente, gainea ditugu, ez ditugu eraiki nahi esan nahiko genuke gauza berak, baizik eta administrazio bakoitzak eta agente bakoitzak gai desberdinak eramaten ditu eta guztion artean enpresei zerbitzu ugari eskaintzen dizkiogu. Beraiei erantzuteko egongo gara hemen, beraien kezkak erantzuteko eta beraiei baita ere erronkak dituzten erronkak aurrera eramaten laguntzeko gaude. Jardunaldiak 5 ildo nagusi izango dituela esan daiteke. Lehendabizikoari gobernantza izango genioke, Basque Consortium edo partzuergo hori martxan jarri dugu eta lehendabiziko urtean, aurreko urtean Bilbon argitara eman genuen guztiok partzuergo hori ospatzen genuela eta aurten urtebetez lan egin ondoren, ona gatozkitzue bigarren jardunaldi honekin. Ez da lan erreza izan, egia esango dizue, 7 erakunde gera, 7 agente desberdin gera, bakoitzak gainea lurraldeari dagozkien interesak eraman behar ditu baita ere, eta herri bezala guztiok elkarrekin lan egin behar dugu. Eta askotan zailtasunak dira, baina nik egia da, hemendikan eskertu nahi nukela, zailtasun guzti horien gainetikan lortu dugulako partzuergoari bide bat ematea eta bide eraginkorrak martxan jartzea. Nazioarteko esparruan gehiago nola landu dugun eta Imanol Lasa aldunak emango du zehaztasun gehiago, beraz ni ez naiz gehiago luzatuko horretan, eta bigarren ildoari aldu nahi nioke. Bigarrena esango dugu mundura begira zergatikan munduan zer gertatzen den ikusi nahi dugulako, zer dagoen baliagarria eta zer ekarri genezaken Euskadira eta Euskaditikan zer eraman genezaken mundura. Hori da gure helburua eta horregatik deitzen diogu mundura begira. Mundura irikia dagoelako gure ekonomia oroar eta gero eta irikiagoa. Herri txikia gea, baina helburu handiak ditugu eta mundu maila eramateko modukoak. Mundu mailan mugitzen dira gure enpresak, mundu mailan mugitzen gera instituzioak eta guztion artean egiten dugu lan. Guregan eragina dute, azken finean munduan gertatzen diran hainbat eta hainbat gauza, eta egun hauetan ikusten ari gera mundu mailan zer eragin izan ditzaken gertatzen ari direnak, eta horiei atentzioa jarri behar dugu eta oso gertutikan jarraitu behar ditugu. Etorkizuna azken finean hor daukagu, herri bezala, eta atentzioz eta prestutasunez erantzun behar digu. Hirugarren ildoa izango litzateke enpresen nazioartekotzeko kezka
nagusi bat badago baita ere, eta hori ere ikusi dugu orain dela gutxi. Eta ziberseguritatea, segurtasuna esango genukena, orain dela gutxi ikusi dugu zer gerta daiteken horrelako birus bat martxan jartzen danean mundu guztira edatzen da oso azkar. Eta horren aurrean ere, izan ditugu hainbat jardunaldi, enpresak antolatutakoak, eta kasu honetan guk ere atentzioa jarri nahi diogu, eta horre egongo da pertsona bat aditua dana, eta esplikatuko diguna baita ere berak zer ikusten duen. Horrelako gaiak ez du muga geografikorik, gero eta gutxiego, eta guk ere prest egon behar dugu, eta batez ere gure enpresek prest egon behar dute aurre egiteko era egokian. Euskal Zibersegurtasun Zentroa edo izango dena baita ere hor lantzen ari gera, eta azken finean gure helburua zer da munduari konektatuta egotea kasu honetan ere, zer gertatzen den nola lantzen ari den, eta Europa mailan ere zen nolako gaiak aztertzen ari diren, zer regulazio mota jartzen ari den, eta guzti hori Euskadira ekartza eta Euskadi mundu mailan kokatzera. Gogoratuko duzue baita ere, orain dela gutxi Babieran izan ginenean, Hanoverren feria zelako, azoka junginelako, baita ere hango ministrak interesa handia dauka. Baviera dago oso ondo kokatuta Europa mailan, eta beraz beraiekin lankidetzan guk ere aukera potoloa dugu. Eta hortikan ere jarraitu behar dugu. Laugarren ildoa izango genuke giza baliabideak, azken finean guzti hau pertsonekin egiten da, pertsonari gabe ezin dugu ezer egin, eta nazioartetzen mailan lehenago erabatean egiten zena, gaur egun gauzak aldatu egin dira eta beste erabatea egin behar dugu. Ekintza zehatzak jarri behar ditugu mailan, ze pertsona prestatuak eta gaina espezializatuak behar ditugu, gero eta gehiago. Eta ez espezializatuak bakarrikan mundu mailako merkataritzan, baizik eta herri bakoitzean zer nola lantzen den, zer regulazio mota dagoen, ze aukera dauden, guzti hori oso zehatz jarraitu behar dugu. Eta urtero bezala, aurten ere Jaurlaritzaren ikuspegitikan 500 beka jarriko ditugu martxan, batzuk dakizue ibilbide luzea izan dutela, nazioartekotzeko bekak, eta besteak global training bezala ezagutzen ditugunak. 100 inguru izaten dira nazioartekotzekoak, eta beste guztiak global training izaten dira. Enpresa desberdinetan eta leku desberdinetan gure gazteak praktikak egiteko aukerak dituzte, eta hainbat laguntzaile eta bitartekari izaten ditugu horretarako. Horretan jarraitu behar dugu, gero eta gehiago ikusten dugu kanpora joaten geranean, gure gazteak han kokatuta daudenean, ze balio ematen diguten guri eta beraiek ere ze balio daukaten han dauden enpresentzako. Beraz, uste dugu bide hori jarraitu beharrekoa dela eta sendotu beharrekoa. Eta azkenikan enpresei ematen zaien laguntza zuzena. Laguntza zuzena esaten dudanean, ez da bakarrikan ditugun programak, baizik eta espritikan dugun sare guzti hori. Hau da, tokian ditugun pertsonak eta bulegoak. Kasu honetan baditugu 16 bulego desberdin, dakizuenez aurreko legealdian Alemania eta Singapur iriki genituen, aurtengo legealdia hasi berrian Londres ere iriki dugu, eta nolabait hori ere sendotu eta landu behar dugu, aztertuz non gehiago gure enpresak beharrak dituzten eta ze nola erantzungo diegu. Ez bakarrikan bulegoak izanik, baizik eta zerbitzu bereziak emanikan eta balio erantsia sustatuz bulego hoietatikan. Hau da, dagoeneko enpresak ez duten nahi bakarrikan lagundu jazu merkatua aurreratzen o irikitzen eta enpresak bertan bilatzen, baizik eta zerbait gehiago eskatzen digute eta horre behar batzuk ditugu erantzun beharrekoak. Horiek izango dira nolabait izango ditugun gaiak datorren astean. Gutxi gora bera 83 merkatu ditugu oso interesa handikoak, gure enpresak interesa dutenak, eta dagoeneko banan-banako 300 bilera itxita daude. Hau da, enpresa bat etortzen da, eta ez dakit bere intereseko den herrialdeko ordezkariakin bilerak banan-banan izango dituzte. Asteazkenean hemen hasiko dira kursalen, baina osteguna eta ostirala Bizkaia eta Araban izango dira baita ere, gertutasunetikan agian erresago izaten delako. Uste dugu enpresentzako aukera paregabea dela, eta behar deguna baita ere da benetako interesa eta benetako erantzuna. Beraz, hortikan jarraitu behar dugu eta hori izango da gure helburu nagusia.
Y un pequeño resumen en castellano de lo que va a ser la jornada del próximo miércoles. Señalar que lo que pretendemos es acercarnos a las empresas de todo Euskadi, que esa marca y ese trabajo que hemos hecho desde el consorcio, trabajando 7 instituciones de forma conjunta, a veces con dificultades, no lo voy a negar, porque 7 son muchas instituciones, pero sí es verdad que hay que agradecer el esfuerzo de todos para que esto sea una realidad. Y nos vamos a centrar en esta segunda jornada de Mundura Begira, tras la del año pasado, en 5 aspectos principales. Por una parte, en la mejora de la gobernanza, de cómo trabajamos en ese Basque Consortium, dentro del consorcio, con el objetivo de tener unas herramientas que nos permitan facilitar la vida de nuestras empresas y dárselas de una forma integral e integrada. Es decir, que todos seamos parte de un mismo consorcio de verdad y que además las empresas nos vean realmente unidos, con distintas actividades y distintos intereses en cada territorio, evidentemente, pero de forma conjunta y trabajando todos por un bien único. En segundo lugar, con una actitud activa y de escucha en lo que está ocurriendo en el mundo y en cómo eso nos afecta a nosotros como instituciones y también a nuestras empresas, qué pueden hacer ante diferentes situaciones de incertidumbre en algunos momentos o de importantes crecimientos y diferentes oportunidades, y ser capaces de darles soluciones o ofrecerles nuestra colaboración en cualquiera de esas situaciones. En tercer lugar, queremos atacar un tema muy concreto, que es el de la ciberseguridad, como un reto importante y un reto mundial. Hemos visto recientemente que un problema que empieza en un determinado país se propaga rápidamente por todo el mundo y nos puede afectar a todos. Por tanto, nuestras empresas tienen que estar preparadas, tienen que estar concienciadas y tienen que trabajar el elemento de la ciberseguridad como en su momento se empezó a trabajar el tema de la calidad. El hacer bien las cosas, cuando empezamos a trabajar el tema de la calidad total, el mejorar la forma en la que trabajaba la gestión de nuestra empresa, también el tema de la ciberseguridad tiene que entrar en ese tipo de bucle, de tal manera que realmente en el mundo digital en el que nos vamos a mover eso sea un valor en positivo y no una amenaza. En cuarto lugar, hablamos de los recursos humanos en internacionalización, puesto que las personas también las tenemos que tener preparadas para atender no solo al conjunto de lo que puede ser la internacionalización, sino a qué ocurre en cada país y qué servicios damos, como es la regulación. En definitiva, hay que trabajar todo ese mundo. Seguimos con nuestras 500 becas, 100 de internacionalización, el resto en Global Training y los servicios de la red exterior de SPRI, en estos momentos con 16 oficinas. Recordarán que abrimos 2 en la pasada legislatura en Alemania y en Singapur. Esta legislatura hemos empezado con la apertura en Londres con el objetivo de acercarnos a lo que está ocurriendo en cada uno de los países, en analizar oportunidades y posibles incertidumbres y amenazas que nos permitan adelantarnos a lo que va a ocurrir y ofrecer esa buena colaboración. Bueno, con esa red exterior que se va a trasladar a Euskadi, que va a estar aquí presente el miércoles, atendremos más o menos 83 países, 83 mercados, y hay cerradas 300 reuniones vis a vis, es decir, empresas que quieren saber qué ocurre en un determinado mercado, reuniones bilaterales, y que empiezan el miércoles sí aquí en Donosti, pero jueves y viernes también van a estar en Álava y en Vizcaya, de tal manera que tengamos con ese acercamiento también al mercado la posibilidad de continuar. Y por mi parte nada más, eso va a ser lo que va a dar de sí el próximo miércoles, que no es más que presentar lo que estamos haciendo y, en definitiva, seguir impulsando ese trabajo que hemos hecho.